Zulenago, inoiz eskalatzen ibili zara? Ba, oso gutxi, oso gutxi. Azkenean, bueno, nire programa ontako papela badakizu esan dan, ez? Kirol munduko artista hauei erronkak itxia. Eta, bueno, ba, kirol desberdinak eta probatzen, azkenean heldu nintzen, eskalada itxera. Baretera, heldu zara. Hori da, hori da, baretera. Txikitan jolasian eta bai, baina este, kirola berez, ez dut, ez dut, egia da ere, igerik eta ez dela entrenamentu txarrena, ez da, eskalatzeko? Zein garatzen dituzten gorputzak eta gerria oso estua, besoetan inarrasko. Antzekotasun batzu badaude. Hain luzia izan da, nik ez dakit. Gauza asko, koordinazio oso hona ditxudan. Baina, bueno, azenian ez, hainbeste kirola artian, heldu zen. Venga, ba. Eskalada, iratekin, eta nuen ginen Gasteizen, kabi instalankuntzetan, ez da? Hori da, bai. Eta gisa esan nik, lehenengo aldia izateko oso ondo pasan, ema? Gaizki eizki ez duzu egin, oso gustara gornitzen. Eta, bueno, ikusiko dugu, ez, zelan gustan asuntua. Eti, gaixo! Zemuz, Gabi? Marke, laupa! Apa! Bueno, Irati, hau da zure entrenamientuko tokisa, ez da? Hemen agote zara zu egunero lanian, ez? Hori da lanian, entrenatzen, da, bueno, danetik iteute hemen, eh? Tximinuana batez ere. Ba, ikustu bat ez, tokisa azkenian ondisa eta erosua da. Ni tximinuana txikitan askotan indoz, baina zuaitz artian eta danetak, hombre, olako toki bat nahiko berrixa da, ez? Orban, hemen ze izen dozue? Bueno, hemen iten dugu batez ere entrenatu o simulatu arrokara jun ezin dugunean, edo besterik gabe, entrenatu nahi dugunean arrokan indartsuago goteko edo, hau da, pixkat lekua ez, praktikatzeko, entrenatzeko, eta hemen prestatzen gara arrokarako edo txapelketetarako. Orduan nik azteko zein beharko nean, hemen ariketa txiki batzuk ez, eta gero pixkanak ego bai, ez, pixkat. Bueno, lehen da bizi, zu kirolaria zara, bakizu lehen da bizi gorputza prestatu inbar dela kirola iteko. Beroketatxo batzu egingo ditugu, eta gero jarriko zaitut praktikan. Nire gaitxik, benetan, gogotxu nahu, hasi que ni behintzat erronka hori onartzen dut. Zure eskutan nahu ontsa bertan eta ikastera. Guazen. Eskerrak alere, Iratik esan dion, eh? Horrena berotu eta prestatu behar bezala. Aholku horrek oso garantzitsua dira, eh? Bestela Markel jota paretera, eh? Baina hori, ingen izun beroketa batzun nik inoiz ez nitzuna egin da lehendik. Baina, bueno, hori bai ikastia da. Irati, beroketa pasikoa zein da eskalatzen azteko? Parra egiten dut. Parra egiten dut, jarri nuna burtsu bat proban. Normalean hasien movimendu artikularrak eta abar, eta, bueno, artikulazioak mugitu behinitun, baina eskubatxekutakak jarri nuna buru bat. Eskubatxekutakak horrela berotzen dira, dozta egin da. Beroketa bezala dantza itxen dut, honek. Eta egin izek irol mota da nau, baina dantza itxen dut. Hori eta gero importantea eskalatzen hasi baino lehen hartu irina eskutan ematea edo. Hartu irina, bai, bai, bai. Pare egin baino, ez da lehen nabiziko aldia jendea talko hautsako hartu irina o... Eta berda, hori da magnesioa. Eskalatzen aritu ez zareten noko. Eta igartzen da, eh? Igartzen da itzen dabeen efektua, eh? Ba, ahi, asko eusten du. Azkenia, ma bueno, erronka esan, berak ipinietako zirkuito bat, ez? Gometxe hori batzukin. Eta hori, hombre, nik esan nion, ez? Irati, mesedez, bentaja pizkat eman zen nik inoiz. Ez dut ikutu alako paleta eta zu hemen bizi zara. Orduan, ba, bueno, bost segunduko... Ah, lasterek eta egin duzu baina da? Bai, bai, bai. Haber zeinek osatu denborari gutxienean markadutako zirkuitoa. Eta zu, Markel, izango zu abantaila bost segundukoa. Bost segundukoa ez, eta nik azenean zesan dut, ba, bueno, nik atope noia, eta nire bintzat hori erronka hori onartu neban, eta, bueno, nire defentsain neban. Ikusiko dugu, ez da ginik zepasako da, baina amentxe doia. A ver. Markel, prest? Prest. Lehen da bizi, beroketariketak, bai? Gorputza prestatuko dugu, orduan. Bal. Eskaladan, eskumuturrak, pultxo bat... Bai, gorputza belotzeko lehenengo, ez? Hori da. Eztela gero... Hor, pasasun beso ez den, bera? Markel, hemen txedago gaurko erronka. Markatu izkizut amabos mugimenduko koreografia vertikal bat. Pegatina horiekin markauta dagoena, horiek bakarrik erabilditzakezu eskuak jartzeko hankak nahi duzun tokian. Ea zeinek amaitzen duen lehenago. Zuke honik? Bai, denbora hartuko dugu. Eta bentajatxo bat ez dago, bentaja gabe. 2 segunduko bentaja bat, emango izut. Bueno. Ados? Vale, ba. Unirati, prest? Prest. Ba, bi, ja. Ah,
zazpi, pero eta mala. Baina hau zer? Markelek gutxienez 23 segundutan egin beharko du nik indako lana. Asi que Markel... Sorteon. Ba! Aupa, Markel. Tic-tac, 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 tic-tac. Eman, eurra, Markel. Venga, venga, bai, berago, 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 berago. Hori, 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 hori. Venga, venga, senior, Markel. Venga, venga, hori indikan denborak azu junta bestuak eta atera... Venga, hori da, hori da, aupa, Markel. Bai, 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 miuhu! Oito! Ja! Oita, saz, bi segundu, bi segundu batik, Markel. Hori da, ti? Iuhu! Oso, ondo, azken nian, bueno, erronka izuk irabazi dozu. Ventaja quinta dana, baina, bueno, netat. Placer bat izan da. Bueno, oso engaintuzu, de Markel. Ah, eskerazko. Eskerazko, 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 eskerazko